Kaixo, arratsaldeon saio hau jarraitzen ari zareten guztioi, eta Maialen Iriarte, arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon estitxu garai. Maialen, zeinek esango zigun guri duela 10 bat urte, azpimarra zuzentzen eta aurkezten zenuenean eta ni bertako kolaboratzaile nintzenean egoera hau biziko genuenik, ezta? Ba, egia da, ze bueltak ematen ditun bizitzak, ezta? Eta niri ere maila batean horixe bera gertatu zitzaidan politika gintzara urratsa eman nuenean, ezta? Azpimarrako maitik edo albistegietako maitik elkarrizketatzen dituen pertsonak, ba izan dira azken 7 urte hauetan, ba edo arerio politikoak edo lankide politikoak edo politikan beste leku batetik eta beste ba inguru batetik ezagutu ditudan eta lankide edo alderdikide edo esan bezala beste alderdietako kideak izan direnak eta hori niretzako ere izan da, bueno, leku batetik bestera salto egite hori ere izan da berezia eta oso bibentzia importantea niretzat, zalantzarik gabe. Bueno, ez da erreza horrelako elkarrizketatzaile puska bat elkarrizketatzea, baina badala lasaitasuna ematen didan zerbait, eta hori da gaur galderak ez dizkizu dela nik egingo, gaur nik Gipuzkoako herritarrei jarriko diete ahotsa, egin duzulako entzuketa aktibo ariketa bat, eta gaurko saio hau ere entzuketa horren eta zure erantzunen parte da. Baina horren aurretik, bai gustatuko litzaidake jakitea, badaramatzazu jada 7 urte politika gintzan. Uste dut denbora honetan politikaren alde goxoa eta ez hain goxoa ere ezagutuko zenuela, eta jakin nahiko nuke ze balantze egiten duzun azken 7 urte hauena, eta nola iritsi zaren hauteskunde hauetara? Ba, atzetik hasita, hauteskunde hauetara iritsi naiz, ilusio handiz, gogo handiz, indarra handiz, eta Euskal Herria Bilduk sekulako aukerak dituela sinetsi eta hori alde batetik. 7 urte hauetako balantzea egin behar balin badut, bueno, nik uste dut, niri batzutan lotsa pixka bat bezala ematen dit, ez da politikagintza gogorra dela eta ez dela, eta esaten danean nik uste dut lanbide guztiek dituztela alde gogorrak, batzuk askoz ere gogorragoak, batzuk txandakadan egiten dute, batzuk ez dute lan egiteko aukerarik, ez dutelako lanik aurkitzen, ez da, orduan, bueno, 7 hauek izan dira bereziak niretzat, lanbide berri batean hasi naizelako, eta nire seme batek kantatzen duen kantak dion bezala, zaila izaten da hastea, aztea, seguru hau dena bukatzen denean niretzako bizitzaren eta hau ahaztea ere oso zaila izango da, eta nik bataz beste egiten dudan balantzea oso baikorra da, eta horregatik nago orain hemen zalantzarik gabe. Bueno, somatzen zaizu, 7 urte hauetan ez duzula ilusioa galdu behintzat. Gogoratzen dute politikara salto egin zenuenean, esaten zenuela, sinisten zenuela, bazegoela politika egiteko beste modu bat, eta politika egiteko beste modu horretan agian politika bera ere eraldatzeko entzutea da zerbait funtseskoa dena, ezta? Herritarrengandik hurbil egotea, bertatik bertara ezagutzea euren kezkak, eta orain egin duzun ariketa hori izan da, ezta? Egon zara jende ezberdinarekin, formatu ezberdinetan ere, ezta? Bai, beti sinistu izan dut herritar orok eta herritar guztiok eta nik lehen negoen tokitik ere egunero eraikitzen dugula herri hau, ezta? Egunero jartzen diogula ale bat herri honen eraikuntzari, eta hori egiten dugun bitartean gainera, etengabe autu politikoak egiten ari garela, hartzen ditugun erabakiek, bueno, badaukatelako zentzu politiko bat. Eta iruditzen zitzaidan oso garrantzitsua, eta nik Euskal Herria Bildurekiko urratsa eman nuenean ere iruditzen zitzaidan pixka bat inkonformismotik ere, ezta? Bueno, herritarron begiak politikara eta politikaren estrukturetara eta instituzioetara ematea ere interesgarria zela, hain zuzen ahots hori oso ozen entzun zedin, ezta? Eta urte hauetan guztietan hori izan da ariketa bat etengabe egin dudana, eta etengabe gainera asko aberastu nauena, izan ere herritarrekin kontaktua izateak, bueno, erakusten dizu herritarrek ze zailtasun dituzten, ze asmo dituzten, ze lortu nahi luketen, zerk egiten ditun zoriontsu, ez? Eta konturatzen zea, bataz beste, momentu batean edo bestean antzeko arazoak dauzkagula, antzeko kezkak dauzkagula, antzeko gauzek ematen digutela zoriontasuna, ez? Eta pentsatu nuen, eta pentsatzen dut beti oso garrantzitsua dela jendeari entzutea, jendeak ze kezka ditun jakitea. Eta oraingo honetan ere, iruditu zait oso interesgarria zela, jendeak zer esan nahi zidan jakitea, jendeak ze kezka dituen jakitea, ezta? Eta, bueno,
telefonoz hitz egin dut jendearekin, jende pila batekin telefonoz hitz egin dut, beste batzuk gure egoitza honetara etorri dira eta eskertu behar diet izugarri egin duten ahalegin hori eta bereiekin, bere inkazkaz dauden tokitik etorkizuna nola ikusten duten, etorkizunean ze zailtasun ikusten dituzten, eta hori guztia aztertzeko aukera izan dut, eta izan da oso aberasgarria beti den bezala aberasgarria herritarrekin egotea, ez da? Azken asteak horretan pasa dituzu, herritarrei erantzuten, eta erantzun diezu, bai telefonoz, bai idatziz, bai aurrez aurre haiekin, ikus dezagun nola egon zaren azken asteetan. Zure adostasuna eman zendun egindako galdera, zure alaba izan zen, eta hor aldabil. Ez da, baia. Bueno, hola. Zer zaude? Ondo, sorpresa. Kandidate, prest zeundela guk egindako galdetegi bati erantzuteko, eta gurekin parte hartzeko eta bar, eta esan deitu ingo jotu antxe bertan, abertze kontatzea egiten. Eta beste gauza bat oso sinistutan nagona da, eta gaur egun gehiago oraindik ere, eta da, gaur egun ditugun erronka handien aurrean, eta bata izango da krisi klimatikoa, eta bestea izango da zaintzen inguruan egin behar dugun eraldaketa, eta bar, ezin dugula politika egin orain arte egindan bezala. Bizitzeko lain ematen duen soldata bat, kontu ez da aberastea, baina bai da aberastasuna banatzea, ez? Ze ikasi dezu? Mira, soldata prekario bat daukazu, soldata prekario horrekin ezin dezu bizitza proiektu bat eraiki, nahi dezuna egiteko, ez dakiz zer dantzun nahi dezuna. Etortzen bazean ni oso gustera egongo naiz eta batez ere animo lan berriarekin eta borrokatu zauden tokitik, bale? Ta ni saiatuko naiz borrokatzen nagon tokitik, bai? Eskerrik asko zuri eta zure amari ere esan diot, besarkada bat, bale? Bai, gero arte, agur. Jendeak ikusten duenean Maialen Iriartek deitu diola, nola erantzuten du? Pixka bat sorpresa da lehenengo, ezta? Eta gero oso atsegin eta oso gertuko eta kontatu ze kezka dituzten eta ze kontatu nahi didaten. Eta hor, bideo hortan agertu da, baina berriz esan nahi nuke, ezta? Oso garrantzitsua iruditzen zaidalako ditugun erronka handien aurrean, ditugun trantsizioa handien aurrean, nire ustez ezinbestekoa da herritarrak protagonista izatea politika gintzan eta politika gintzara ekartzea iruditzen zaidalako herritarrak parte hartzen ez badute zuzenean transizio horiek egitea ezinezkoa izango dela paperak edo zer gauza aguantatuko dula, baina herritarrak protagonista izan behar dutela eta erabat sinistutan nago horrekin ez dut beste erabatera esan eta bakoitzak bere tokitik egiten duen aportazioa bakoitzak bere adinetik ez da, adin bakoitzean kezka ezberdinak, ilusio ezberdinak, atzo hitz egin gaur bertan lanean hasi behartzuen neska batekin ez, lehenengo aldia esan eta zeukan, noraiteko korapilo bat tripan ez da, eta eraberean, zeste implikazioa zeukan eta argi ikusten zula politikan parte hartu behar dela nola edo ala gero erantzunak nahi balin badira eta exigitu nahi balin bada ez da, eta egia esan oso horretan jarraituko dugu gaurkoan, herritarrak entzuten, euren kezketan sakontzen, eta nabarmena da Gipuzkoarren kezken artean, etxe bizitza horietako bat dela, ezta? Ikus dezagun nola egon zaren ere jendearekin bilduta eta nola adierazi dizkizuten kezka horiek. Gazte Gipuzkoar gehienen kezka nagusia, eta Donostiarrentzat zehazki, etxe bizitzan sarbidea dela, ikusi dituzu, atzo ikusi nun, zenbaten zeon metro karratua Donostin, eta zeon 5.000 eta piko eurotan. 1 metro karratuko etxe bat, milioi erdi bat balio eukitzea, Donosti dela, ez da Nueva York, ez nahet, azken fin, eta aunque si fuese Nueva York, ez nahet, ez da normala ditugun soldatekin eta gutxiago gutzako gaztentzako. Orduan, gustatuko litzaiake ze nolako proposamen edo neurri ditugu jakitea, ezta? Badakizuen bezala, Madrilen onartu dugu etxe bizitzara legea. Kontatuko dizuet, 2015 urtean, eta gero zuek ulertzez badidazue, berriro errepikatuko dute, 2015 urtean Eusko Legebiltzarrean etxe bizitza legea onartu genuen, onartzen zuena gainera etxe bizitza eskubide subjektibo gisara, guri guztioi dagokigula etxe bizitza bat.
Baina denbora askoan, batez ere, herri hau gobernatu dutenek, esan izan dute, lege horrek ez zeukala segurtasun juridikorik, hau da, Espainiak eman behar ziola segurtasun juridikoa lege hori aplikatu ahal izateko. Uste dut aitzakia bat zala, besteak beste segurtasun juridikoa etorri denean, esaten dutelako kompetentziak urratzen dituela, eta barta gure ustez ez ditu kompetentziak urratzen, eta momentu honetan sekulako arazoa daukagu. Bai gazteenek, baina bai edadeko pertsonek, edo bai situazio bereziak bizi dituzten pertsonek etxe bizitza bat edukitzeko. Eta Donostian etxe bizitzak balio du Gipuzkoako bikoitza. Baina horrekin gauza gutxi asko esaten dugu, baina era berean oso kontziente izan behar dugu Donostia inguruko herri guztietan etxe bizitzaren prezioa oso altua dela. Alokairuen prezioa oso altua dela. Eta orduan, Donostia zentro eta hiriburu bezala duen lurralde guztira zabaltzen dela egoera bat, esango nuke Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan berdintsua, etxe bizitza batzuren privilegio dana, eta azkenean espekulatzeko erabiltzen dana, ze besteok ezin dugu erabili gure bizitza proiektuak egiteko, ezta? Bueno, ikusi dugu nolabait etxe bizitzak nola kolpatzen dituen gazteak batez ere, ezta? Eta galdera hau bidali duenak hausnarketa oso interesgarria proposatzen du. Gazteriari buruz hausnartzen du, nola gazteek orokorrean asko esaten da gazteek ez daukatela politikarekiko interesik, baina era berean haiek dira, baldintza kaskarrenak pairatzen dituztenak, ezta? Eta galdetzen dizu persona honek, zer esango zenioke, Maialen, hauteskundeetan parte hartu nahi ez duen gazte bati? Bueno, hasieratik hasiko naiz ez, askotan esaten da gazteek ez dutela interesik, baina gazteek uste dutena dela politikagintzatik ez zaiela erantzuten, orduan nola izango dute interesa, politikagintzak erantzute ez badie beraiek dituzten arazoei, ezta? Guk gazteei urte askotan esan diegu ikasteko, prestatzeko aukerak izango dituztela, aukera hobeak izango dituztela, eta ikasi dute, prestatu dira, eta ez dauzkate aukera hobeak, ez daukate bizitza proiektu bat egiteko aukerarik sarri askotan. Eta orduan nik askotan galdetzen dudana da, horixe ez da, nork hautsi du kontratua, nork ez du bete kontratu hori. Gazteek bete dute kontratua. Gertatzen zaie gazteei, seitik batek bakarrik ikusten duela benetan emantzipatzeko aukera daukala. Kontuan izan da, Gipuzkoan adibidez, emantzipazio adina, Europako batez bestekoa, baina askoz ere altuagoa dela, ezta? Etxe bizitza batek beraien soldata prekarioaren erdia baino gehiago ematen duelako, eta gainera beraien hausnarketa bat niri asko interesatzen zait. Emantzipazioa ez da gurasoen etxetik irtetzea bakarrik da, norbere bizitza proiektua egin ahal izatea. Beraz, ez da ez dutela interesik, da agian politikak ez diela biderik eman interesatzeko, ze badago beste datu bat, gazteek bozkatzen dute, 72%ak onartzen du bozkatzen duela, 72%ak onartzen du mobilizazioaren batean parte hartu duela, beraz ikusten dute politika badala erraminta bat, ezta? Zer esango nioke gazte bati, askotan politikatik esaten dela etorkizuna zarete eta etorri eta onelako gauzak, eta nik esango nioke etorkizuna eraiki behar duzue, etorkizuna eraiki ezazue, esaiguzue nola nahi duzuen etorkizuna eraiki, nik lekuko hementxe daukat zuei pasatzeko, baina ez aukera pasatzen utzi, ze aukera pasatzen utzi ezkero gauzak orain arte bezala jarraituko dute, eta jauzi bat emateko aukera daukagu, bai ongizatearen inguruan, bai herritar guztien ongizatearen inguruan, bai egoera sozioekonomikoari dagokionez, bai zaintzei begira, eta hori da zuek jasoko dezuena, eta hori jasotzeko jauzia eman dezagun, eta hementxe lekukoa prest bizitza proiektu horiek egin ahal izaten dituzuenean hartzeko, ni lekukoa hementxe daukat. Eske oihu hori egunero entzuten dut nire etxean, oihu hori eta behar hori ezurmuineraino sartuta daukat. Nik dauzkadalako 5 seme, 16 eta 30 urte bitartekoak, eta ezagutzen dut lehenengo pertsonan zer den etxetik joan behar dut, baina ezin dut etxetik joan hori, ezta? Orduan, esango nik ez aukera pasatzen utzi,
nik hitz ematen dizuet gure esku dagoen guztia egingo dugula elkarrekin gauzak egiteko eta egoera hau erelatzen hasteko eta ez aukera pasatzen utzi. Bueno, garbi dago, lagin zabala daukazula etxean gazteriari dagokionez, eta hurrengo gaiari dagokionez ere, badaukazu etxean hurbiletik ezagutzeko aukera, bikotea medikua delako, eta Osakidetzari buruz galdetzen duelako hurrengo personak. Desmantelazio mehatxuak, grebak, irregulartasunak, mobilizazio masiboak. Argi dago gauzak ez doazela ondo osasun sisteman. Zer da huts egiten ari dena? Huts egiten ari dena da Osakidetzaren gestio osoa. Begira, profesionalek beraiek esaten dute goitik berako agintea dagoela Osakidetzan. Ez direla profesionalen iritziak kontuan hartzen, profesionalak ahituta, nekatuta, ezin iritsi dabiltzala eta horrek zuzenean eragiten duela pazienteen gure osasunean ezin gaitzaketelako nahi bezala hartatu. Mediku batek, lehen arretako mediku batek bataz beste egunean 40 pertsona hartatzen ditu eta 10 minutuan erabaki behar du zerbait baduen, zerbait grabea duen, zer dan daukana. Eta hori da izugarrizko lana. Eta medikuak badaude, beste gauza bat da, ez agian asko egotea, baina ez baldin bazaizkie behar besteko baldintza egokiak ematen, beste autu batzuk egiten dituzte medikuek ere. Orduan, eskatzen duna da gestio oso bat, lehenengo arretan indarra jarriz, lehenengo arreta delako osasungintzaren atea. Ara, lehenengo arretara joaten gera zerbait behar degunean, eta handik esaten digute, hemen bukatzen da zure momentu honetako gaixotasunak duen bidea, edo espezialistaren gana joan behar dezu, edo hau egin behar dezu, gero eta itxaron zerrenda luzeagoak daude, PAK delakoak itxita egon dira aste santuan, jendeak orduan urgentziatara jotzen du, orduan urgentziak egiten dira, jendez gainditu, urgentziatako atentzioa ere, tamainakoa da, ezta? Orduan guk uste dugu 40 urtez askorentzako goi mailako arreta eman duen hori eta ematen jarraitzen duena, ze ni sinistuta nagoena da, behin medikuaren era iristen zarenean ematen diguten arreta bikaina dela, ezta? Baina behar duela, gauden garaitara egokitu, datozkigun garaitara egokitu, badakigu herritarrak zahartzen ari garen lurralde bat dela, eta aditu gehiago beharko ditugula gerontologian, edo aditu gehiago beharko ditugula beste gauza batzutan, ez? Osasun mentalari ere begiratu behar diogu, badakigu pandemiak azaleratu ditula edo azeleratu ditula agian, ez da? Osasun mentaleko hainbat arazo eta psikiatra batekin egoteko 3 hilabeteko zita gutxienekoa, 3 hilabeteko epea da gutxienekoa, ez da? Orduan ikusten dena da, eraldaketa bat behar dugula, eta horretarako guk behinta berriz esan izan deguna da, hau herri proiektu bat da. Osasuna, hezkuntza bezala, zaintzak bezala herri proiektu bat dira. Egin ezagun elkarlana herri honein inteligentziari, herri honetako profesionalei entzun, eta eraiki dezagun bereek esaten diguten tamainan nola izan behar duen hemendik eta mende honi, edo behintzat mende honen erdiari aurre egiteko moduko osasungintza. Ez da, antizipazioz lan egin dezagun, antizipazioa da elementu bat politikan eretzako oso garrantzitsua dana. Gauza batzuetan ezingo dugu antizipatu, baina beste gauza batzuetan antizipatu gaitezen, antizipatu ditzagun eskenatokiak eta jakin dezagun zer nolako erantzunak prestatu behar ditugun. Agian ez ditugu guztiak asmatuko, baina ariketa horretan jositako harremanak, landutako bidea, trukatutako esperientzia eta jakituria beti baliogarria izango zaigu, ez da, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela hori egitea. Herri erronkekin jarraituko dugu, eta herritarrek galdetu dizkizuten eta aurkeztu dizkizuten kezken artean hurrengoa zaintzarena da. Ikus dezagun zaintza nola dagoen jendearen kezken erdigunean. Mi pregunta realmente, más que una pregunta, yo realicé una sugerencia y es que los cuidados de las personas deberían de ser siempre públicos. Entiendo perfectamente por qué existen las subcontratas, obviamente es por el ahorro económico, y lo puedo llegar a entender y aceptar, pero también mi pregunta es, ¿quién controla todo eso? ¿No? Diputación da un dinero a las empresas para que se den o se presten unos servicios.
¿quién controla a esas empresas? ¿No? ¿Dónde se queda ese dinero? ¿Cómo se trabaja? Eso es, o sea, yo no voy a entrar en si lo que se nos paga a los cuidadores es más o es menos, no voy a entrar en eso, pero sí que es cierto que si funcionamos con dinero público deberíamos de ser públicos. Veo muy injusto por la parte que me toca también quizás, que por poner un ejemplo, una trabajadora social de un ayuntamiento cobre 3 veces más que una trabajadora social que esté en una empresa subcontratada por la Diputación, cuando probablemente el trabajo que esté realizando la persona que está ahí a pie de calle, por decirlo de alguna manera, sea mucho más duro que la trabajadora que está en el ayuntamiento, que también tendrá sus cosas, que no estoy diciendo que uno sea mejor que otro, pero sí que hay una objetividad, que es que la que trabaja en un ayuntamiento cobra 3 veces más que la que trabaja en una empresa semiconcertada. Es por eso que nosotros insistimos mucho en este tema de los cuidados y decimos que los cuidados tienen que ser pues, un servicio público y además tienen que ser democratizados de manera que cualquier persona que necesite ser cuidada a lo largo de su vida tenga un referente público a donde acudir. Es decir, cuando nosotras nos ponemos enfermas, vamos al médico de familia y sabemos a dónde tenemos que ir, y aquel, ahora con más o menos dificultades, porque Osakidetza también está como está, nos deriva al especialista, nos deriva a donde sea, ¿no? Y lo mismo tiene que ocurrir en los cuidados. Hay que dignificarlos, hay que democratizarlos, hay que politizarlos y que la gente sepa dónde está su referente. Y yo creo que además hay que hacer una transición hacia la gratuidad de esos cuidados. Y cuando hablamos de cuidados, hablamos de cómo queremos ser cuidados, de cómo queremos que nos cuiden y cómo tienen que estar esas personas que nos cuidan. Y a mí me parece que la dignificación de las personas que nos cuidan es uno de los eslabones fundamentales para que todos estemos bien cuidados y nos cuiden como queremos cuidar y cuidemos como queremos que nos cuiden. O ya no sé cómo hacer la vuelta. Bueno, Euskal Herria bilduari da zenbait udalerrietan zaintzari dagokion neurri ezberdinak hartzen eta alternatibak ere proposatzen. Gipuzkoako Aldundiari begira zer ikas daiteke esperientzia horretatik? Begira, guk batez ere begiratzen diogu Usurbilen egindako esperientziari. Usurbileko udalak, Agurtzane Solabarri eta Buru, zaintza ekosistemak eraikitzeko lehenik eta behin elkarrizketa zabal bat egin zuen, eragile ezberdinekin, herritarrekin, nola zainduak izan nahi zuten, nola zaindu behar genuen elkarrik jakiteko, ezta? Eta gero sektorearekin berarekin, Matia Fundazioarekin, hausnarketa zabalago bat, eta eraiki dute zaintza ekosistema deitu diotena, eta horrek esan nahi du, jendeak daukala eskubidea zaindua izateko, eta daukala eskubidea bere inguruan, bere betiko tokian, bere betiko lagunengandik gertu, betiko tabernatik gertu, zaindua izateko, eta daukala erreferente argi bat, bere herrian bertan, zaintza behar hori duelako, nora jo eta nork erantzungo dion, ezta? Uste dut Usurbilekoa oso adibide ona dela, lidergoak partekatu direlako, elkarlan handia egin delako, oso eztabaidatua eman delako gaiaren inguruan, eta oso adibide ona dela Gipuzkoako gainerako herrietan egin behar denaz, ezta? Nik uste dut momentu bat iritsi dela zaintzak eraldatu egin behar dirana, lehen esaten duen bezala zaintzak duindu egin behar dira, politizatu egin behar dira, demokratizatu egin behar dira, edozein pertsonak bere bizitzan zehar zaindua izan behar balin badu erreferente publiko hori izan dezan, eta guk horregatik aldarrikatzen dugu zaintza sistema publiko komunitario bat, komunitateak ere parte hartu behar duelako egoera honetan guztian, eta uste dut zentzu horretan sekulako eraldaketa egin behar dugula, eta eraldaketa hori egiteko adibideak badauzkagula. Herri proiektu bat dira zaintzak, lidergo konpartituak behar dituzte, eta orain egin beharreko eztabaida bat da, hemen ere antizipazio zaritzea oso garrantzitsua izango delako, jakin badakigulako Gipuzkoako jendartea zahartzen ari garela. Eta orain egin beharreko eztabaida bada, hori gertatzen denerako neurriak hartuta egoteko.
Hain zuzen ere, sartzaro horri buruz ere, ukiduzun solasaldian horri buruz aritu zarete, ikus ezagun, nola hitz egin duzuen horri buruz? La gente no es consciente de que la sociedad guipuzcoana es la sociedad más envejecida casi de todo el Estado español y la donostiarra fundamentalmente. O sea, uno de cada cuatro donostiarras tiene hoy más de 65 años. Es un disparate y eso va a ir creciendo y eso va a transformar toda la sociedad, las políticas, la sanidad, la educación, los temas intergeneracionales. O sea, va a ser un motor, pero a la vez un desafío tremendo, porque claro, todos nos vamos haciendo mayores. Por ejemplo, ahora la generación de los baby boomers en los que me encuentro, estamos cuidando a personas mayores. Yo tengo amigas que han dejado el trabajo están pasando muchas cosas y la gente, como no quiere imaginarse el tema del edadismo, ¿no? Pues parecer más joven, o me dicen a mí, Paloma, no investiga sobre el envejecimiento, pero ¿qué no? Si yo sueño en que puedo tener muchos años de una calidad de vida buena, si defiendo mis intereses y si los políticos me ayudan con sus políticas a que pueda tener un envejecimiento digno, con sentido, donde yo quiera, con quien quiera. Un proyecto de vida sí, a la edad que te corresponde. Porque efectivamente la longevidad es un desafío, pero también es pensar, pues puedo tener, desarrollar mis aficiones o incluso encontrar nuevas. Sobre lo que ha dicho Paloma, hay una cosa que a mí desde la política siempre, antes de venir a Euskal Herria Bildu también, me parecía muy importante. Yo creo que la política se tiene que anticipar a los escenarios que le vienen. Quiero decir, habrá escenarios de los que no podemos saber, ¿no? Hemos padecido una pandemia como la del COVID-19, bueno, pues que no nos esperábamos, que no sabíamos, bueno, se podía adivinar que por las maneras de producción, etcétera, bueno, pero nos ha pillado pues sin elementos. Pero, por ejemplo, que la sociedad, que la gente en Guipúzcoa en este momento, como tú muy bien has dicho, una de cada cuatro iba a tener más de 65 años, que en el 2030 será el 27,7% la que va a tener más de 65 años, es algo que ya sabíamos, que ya sabían. Eso es muy fundamental. Y eso es muy fundamental. Bueno, horrengo galdera ari beretik tiraka datorkigu, eta horrela dio, geroz eta gizarte nagusiagoa dugun honetan, ez alduzu uste sartzaroa ulertzeko moduetan ere eraldaketa behar dela eta horretan sakontzeko unea dela? Noski, gure bizitza espektatibak luzatu diren heinean, pixka bat Palomak esaten zuna, ez da, guztiok daukagu eskubidea gure edade gehiago horrekin gure bizitza proiektuak moldatzeko eta egiteko, eta badago nolabaiteko, joera bat edo gaztetasuna aldarrikatzeko, ez da, eta egia da, gazte ginenean, gazte ginen gazte, ez da? Baina hortik aurrera nik uste dut adin bakoitzean gure bizitza proiektuak, gure kezkak, gure gatazkak ebazteko aukerak izan behar ditugula, ez da? Eta jakinik gainera, gero eta jendarte adintsuagoa izango garela, horrek uste dut gure politiken eta gure egitekoaren zentroan egon behar duela. Garai batean geure zaharrak edo zaharrak ziren esperientzia, ahotsa, iritzia ematen zutena, eta gero egon dira garai batzuk bazirudiena ia zaharra izatea bigarren mailako edo baztertu beharreko zerbait zela, ezta? Nik uste dut generazio guztien artean egon behar duela nolabaiteko elkartasun bat, ezta? Eta elkartasun horretatik tiraka, nolabaiteko kate bat egin behar dela bizitzan zehar, esperientziak jasoz, gazteek ekartzen duten, dakazkiten, berrikuntzen ahots hori jasoz, ezin dela lubakiz betetako bizitza esperientzia bat egin baizik, eta josi egin behar direla bizitza esperientziak.
Ederto, orain feminismoari helduko diogu, Bai. eta honela dio galderak. Alderdi guztiek duzue ahotan feminismoa, baina zerk ezberdintzen du EH Bildu politika feministen garapenari dagokionez? Argi eta garbi esango dizut, EH Bildu ezberdintzen duela gobernantza moduak, mugimendu feministari entzuteak eta arekin elkarlanean egiteak, baina elkarlana egiteak, baino ez hori bakarrik antolatutako beste emakume batzui entzuteak, eta aurrez aurre daukagun egoera honi erantzuteko, eta egoera hau sustraitik aldatzeko politikak egin nahiak, ezta? Egunero ikusten dugu, emakume eta gizonen arteko soldata arrakala, egunero ikusten dugu, hortxe aipatu da bideoan, zaintza arloan ari diran batez ere emakumeak, nolako lan baldintzak dituzten eta sektore feminizatuetan, hori oso nabaria da. Egunero igertzen dugu muturrera joan ezkero mota ezberdinetako biolentzia, batzutan simbolikoa, beste batzuetan fisikoa, ezta? Niri atentzio handia eman dit azken urte honetan Gipuzkoan gehien igo den delitua, biolentzia matxista delitua izan dela. Eta horren aurrean, hori entzuten dugu eta gure lagun eta tertuliakide zen Pilar Kaltzadak beti esaten zuen, arotzak balira norbaitek zerbait pentsatuko luke eta hasiko litzake ikertzen, ez da, arotzak balira biolentzia hori jasaten dutenak, ez da, urteak eta urteak daramatzagu honetan, eta nik uste dut, garaia iritsi dela, sustraitik erantzuna emateko politikaren bitartez egoera hauei, eta berdintasuna arlo guztietara eramateko, eta hau aipatzen dudanez, esan nahi nuke jai eremuetara, ere berdintasuna eramanen egin behar dela, eta Gipuzkoan badirela errealitate batzuk, oraindik ere, urratsak eman behar dituztenak zentzu horretan, eta nik oso argi daukat diputaziotik elkarrizketa eremu horiek sustatu, bultzatu, eta gaur egun oraindik ere elkarrizketara batu nahi ez duten horiek batzeko alegina egin behar dela halabeharrez, ezta? Lehengoan egon ginen Tania Bergea izena duen Kataluniako Generalitateko berdintasun eta feminismoetarako kontseilariarekin. Generalitateak kontseilaritza berri bat jarri du martxan legealdi honetan, ezta? Eta nolako lan eta estrukturak ari diren osatzen feminismoak behetik gora politikan eraldatzaileak izan daitezen egiten diran politikak. Eta oso buruan daukat hori, eta antzeko egitura bat nola eraiki ere pentsatzen ari naiz diputatu nagusen izenerako. Ederto, Maialen. Hurrengo herritarrak oso galdera zuzena egiten dizu. Esaten dizu, Maialen, batzar nagusietarako hautagai zaren heinean, ze aldaketa ekarriko duzu? Zeintzuk dira zurentzat erronka nagusiak? Erronka nagusi batzuri buruz hitz egin dugu, ezta? Hitz egin dugu zaintzaz eta nire ustez zaintzak behar duen eraldaketaz, baina oso labur bilduta esan da uste dugu Gipuzkoak sortzen duen aberastasunagatik, badaukala gaitasuna inteligentzia kolektiboa handia duelako, elkarlanean oso aritua delako, eman direlako mugimendu batzuk, kooperatibak bezalakoak, eta erakutsi dutenak oso garaizailetan jakin duela oso egitura konplexu, baina oso egitura eraginkorrak martxan jartzen badauka gaitasun hori Gipuzkoan. Orduan ongizatean jauzi bat eman, egoera sozioekonomikoari jauzi bat eman beharra dagoela ere iruditzen zait, industria izan da gure ekonomiaren bizkarrezurra, kalitatezko enplegua sortu duena, eta azken urteotan barne produktu gordinarekiko behera egin duena. Eta orain gainera industriak dauka erronka bat eraldatzekoa, eta eraldatzekoa krisi klimatikoak egiten dizkigun exigentzien baitan ere, ezta? Eta uste dut zentzu horretan ikerketa eta garapenean gehiago inbertitzen
inbertitzea badaukagulako margena, Gipuzkoan 2,4 inbertitzen da, Europako bataz bestekoa 1,3 da, eta 1,3 hortar arte gutxienez, ze badira Alemaniako landerrak eta bar gure lurraldearen antzekoak 3,2 eta inbertitzen duten da ikerketa eta garapenean, hori dana egin behar degula, ez da? Eta hori dana, Euskal Herria Bilduk duela gutxi kalderatu zuen eta jakitera eman zuen industria eta enpresa proiektu estrategiko bat Euskal Herrirako, eta nik uste dut oso ondo atxikitzen zaiola Gipuzkoari, ez da? Innovazioa, enpresa resilienteak, pertsonak erdian izango dituztenak, pertsona horiek gainera erabakitzeko guneak izango dituztenak, iruditzen zaigulako era horretan errotzea askoz ere gehiago sustatzen dela eta deserrotzea ekiditekoak, ez da? Uste dut gauza asko eta jauzi asko eman genitzakela zentzu hortan. Eta lehen momentu batean esan dut, sortzen dugun aberastasunaren araberako garapena izan behar dugula, eta horrek eraman gaitzakela Europako herri aurreratuenen mailara, baina horretarako aberastasuna banatu egin behar da. Eta aberastasuna banatzeko guk uste dugu behar dugula sistema fiskal justuago bat eta progresiboago bat. Nik 7 urte eraman ditut legebiltzarrean eta aurrekontuak negoziatu ditudanean urtero eraman dut gai hau, ezta? Eraldatu egin behar genuela sistema fiskala eta gehiago duenak gehiago ordaindu behar duela gutxiago duen gehiengo horren mesedetan. Eta iruditzen zait, badala garaia ez, daudelako beste aldagai batzuk, fiskalidade berdea, generoaren ikuspegitik gauza asko daude fiskalidadean landu behar direnak eta badagoela aukera debate publiko bat eta gai honekin zerikusia duten eragileekin egitekoa. Ze azkeneko aldaketa fiskala Partido Popularrarekin egin zuten PNVk eta Alderdi Sozialistak, eta badakigu zeintzuk diran Partido Popularraren politika fiskalidadeari dagokionez. Orduan justua eta progresiboa izango bada, uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dugula eta horretarantz urratsa eman behar dugula. Maialen, herritarren galderak bukatu dira. Nik bai eskatuko dizut, entzute prozesu honek eman dizunetik azken mezu bat zabaltzeko herritarrei. Entzute prozesu honek eman didana da, beti bezala, herritarrak entzuten ditudan aldiro bezala, eta nik zortea handia izan dut 6 urte hauetan, gauza bateagatik edo besteagatik tokatu zaidalako herri asko ibiltzea, eta lehen esan dudan bezala zuetako askorekin hitz egiteko aukera izan dut. Zuen kezka, zuen nahi, zuen asmo, eta guztion asmo horien baitan aritzea, ezta? Eta entzute ariketa honek erraztu didana da, nolabait garbi ikusten Euskal Herria Bilduk momentu honetan oso ondo konektatzen duela Gipuzkoako soziologiak dituen behar eta nahi horiekin. Eta oso ondo konektatzen duela Gipuzkoako soziologiak, bere burua nola ikusten duen, ez? Bere burua ikusten du ezkerreko eta ikusten du abertzale, eta uste dut oso bat datorrela Euskal Herria Bilduk momentu honetan eskaintzen dioenarekin, eta hori da trasladatu didazuena, hori da jaso dudana, jaso dut zuen atletik sekulako indarra, eta indar horrekin beste 4-8 urterako indarra hartuta nago, baina begira, orain hauteskunde kanpainan izango dugu aukera berriro elkarrekin egoteko, eta hitz ematen dizuet politika egiteko garaian beti oso gertu egongo naizela, zuen gandik oso gertu, eta beti entzungo dudala zer esaten duzuen. Ezin baita egin politika 21. mendean, 20. egiten zen bezala, eta uste dudalako oso presente eduki behar da herritarrek zer esaten duten, eta are gehiago lehen esan dudan hilotik herritarrak protagonista izan behar dutela aurrez aurre ditugun trantsizioi egoki erantzungo badiegu. Oso ondo, eskerrik asko zuri Maialen, eta saioa bukatu behar dugu eskerrak emanez, saio hau posible egin duten herritar guztiei, galderak bidali dituzten guztiei. Eurek barik, ezingo genuke entzuketa prozesu hau aurrera eraman. Beraz, sorte hon eta animo kanpainarekin eta hurrengora arte. Ez ditxo garai, beste bat arte. Hori da, Maialen arte. Nahi duzun arte. Oso ongi.